Tamaraki. Zara Tamarrak. Bolea. Hor dira biak. Baina ezin izan dute ja. Bolea indartsua baina erdira. Mikel engantzoa. Aparta. Aranguren zazpiterritik. Jokoan zoragarri utzitakoa. Laso eta Imaz, ederra bel. Eharra, bai, bai. Eta seguru aski guen, bai, jokin altuna, eta ezkurdia, eta are hor daude, bino... Jarri daiteken partidu... Ona. Ba, aztertutakoa jaso. Gantzoa ikaragarria. Txokoan eta tanto! Gozatu gabea. Erdira unaik. Horain goa berriz, zorra garri diurritutakoa. Txokora bizi-bizi. Eta tanto! Ederra izan da. Ederra baina. Gainean, pilotak ere ja erabilagoak, eta ritmo aldatzeko. Horain luzatu du, pixka bat Imazek, kantxa. Ikain. Eta Unai kondi baliatu du. Jokatzen ari da, aurreko kuadroetan. Horrere ez du bat ere asmatu. Atzera Albitzuk, bikain. Bederatzi terdi amarren di, kongi Tolosa ere. Eta ze kantxoa jo duen oraingoan Tolosa. Eutxi Xabik. Kantxo bikaina jo du. Atzelariari txatuta. Oraingoz aurretik dira. Motz-motzean bikaina egindako errematea. Gainera etorri zaio Tolosari. Peñaren gantxoa ikuskarria. Berez gehi. Azko balio dut Antonek. Bai, ikaragarri balio dut Antonek. Erki Peña! Onkora! Gantxoa hor da Tolosa, jaso! Ezkurdia eraman goaldu, bai! Zabalean da, Tolosa. Baina eramaterik ez du izan, ongi Peña. Oso aurrean. Ongi Albitzu. Erki! Beno, ba, egin dituen hankasartzen ondo.